Lehen esan bezala, gaur Euskal Zinemaren gala ospatuko da, eta bertan esan dizu egure bai, Josu Martinezen Jainkoak ez dit barkatzen dokumentala estreinatuko dela. Eta nola ez, Josu Martinez hemen dugu. Kaixo, Josu? Egunon. Ongi? Bai, bai. Lasai ikusten zaitut, era bat gainera? Bueno, ez da egit, bai. Gainera esan didate, aurkeztu bakarrik ez, ez dala dokumentala ikusiko, zehoz ere esan behar duzula. Prestatu duzu espitxa? Bueno, aurkeztu, bai, baina bi hitzez, bai, ez naiz luzatuko. Seguro. Espero dut ez luzatzea, ez dela jentea espertuko da. Bueno, dokumentalean leto aurri, lezo urriteiz, urri, Jesus, esanen dut, urreiztieta, daukagu ardatza, nagusi, protagonista, nola iristen zara bere, bera ganaino? Ba, asko aditzetik eta hemen eta han, eta... Bai. Egizu, beti esaten dute ikerketa egitea gala arbol batetara igotzea bezala, ez? Hango adarrera igo nahi duzu, eta orduan uzten dituzu bazterrean beste adar batzuk, magian igotzeko gogoa zeneukana ere, ez? Ta, orduan lezoren izena arbola askotan agertu zait, eta beti gerorako utzi izan dut, eta azkenean, ba, bueno, momentu batetan heldu nion, historia horri, eta hola, entzuna nuen, berarekin, bera ezagutu zuen jenteari ari buruz mintzatzen, irakurketa batzuetan ere agertu zitzean, oso irakurketa diferenteetan, eta beti interesgarria irutu zitzean, eta ordan momentu batetan, horri pixkate gehiago heldu, heltzekoa, zera hartu nuen, eta eta hortik, ba, jakin nuen Martin Ugalde egin zizkiola zenbait elkarrizketa, eta orduan, bueno, ba, etzen hain aspaldi, 40 urte, eta horiek nuen egon zitezkeen bilatzen hasi, eta azkenean aurkitu. Eta... Martin Ugalderen elkarrizketa, bai, baino, 35 orduko elkarrizketa. Bai. Hor bazen nuen... Bueno, baina nik pelikula ordu bateko. Bai, hori bai. Berehala ikusi zenuen dokumental bat egiteko aukera. Claro, aipatu dituzun arbola guzti horien adarretan ja bazenuen horren susmoa edo egitekotan, baino ja grabaketak aitu eta hemen badago. Bai. Berehala, bueno, lehenengo gauza kaseteak ziren, ez? Ta lehenengo gauza zen ea ongi entzuten ziren, ea ongi konserbatzen ziren eta zorionez bai eta bueno, orduan segidan hasi nintzen digitalizatu aurretik ere konpultsiboki horiek guztiak entzuten eta berehala pentsatu nuen dokumental bat izan behar zela, batzuek ero esan didate jo, olako abenturak eta fikziozko pelikula bat emango luke edo liburu bat edo komiki serie bat eta horiek denak ere agian ba, egia da, aurrerago ere zergatik ez gaiak ematen du. Baina nik nahi nuen dokumental bat egin iruditzen zitzaidalako lezo bera edukitzea mintzatzen hain zela polita, hain zela indartsua, ba, dudari gabe bera agertu behar zela. Eta horretarako horregatik dokumentala ez. Guk ikusi dugu zortea izan dut eta ikusi dut, Jainkoak ez dit barkatzen, baina nik irudiak ere ikusi ditut. Baina zuk ez zenuen irudirik. Ikaragarria da, nola ekarri gaituzun lezoren ganaino. Audioak bakarrik entzun da. Bai, hori zen pixka eta erronka artistikoa, ez? Nire aurreko dokumentalean, gure sorlekuaren bila, nire aurkitu, neukan materiala edo bazen soinuri gabeko filma bat, ez? Eta ordan hori zen, ez? Nola ba, filma mutu bat, ez? Eta orain filma gor batetik abiatzen bai, nintzen, ez? Ordua, bueno, ba, ikus ezina zen hori, nola ikus gai egin zen planteatzen zen erronka artistikoa. Eta, bueno, hortarako, ba, baliabide diferenteak erabiltzea erabaki nuen, eta azkenean filma nolabait, ba, kasetek duten poetika horrek, ere, bai. Ibiliaren poetika bat ere izaten aldena, eramaten dute historia, eta aldi berean, ba, nolabait, bidaia bada, bai. Itxas bidaia bada, lezoren memorian zehar egiten duguna. Lezo nola definituko zenuke? Entzun duzunakin, dakizunarekin, bere ezagunekin egon da gero? Ba, ez degit. Itz bat erabilik beharko banu, esango nuke definiezina. Definiezina, bai, entzun dizugu garai okerrean jaiotako pirata ere badela. Bai, hori ez da nerea. Ez da zurea. Hori, uste dut, bueno, iturri ezberdina daude batzuek esaten dute Manuel de Irujoren esaldia dela. Eta, baina bai, Stier, George Stier, Timeseko kazetariak ere hola
deskribatzen zuen, ez? Haren nahi izan zuen biografia bat egin Lezori buruz, ba, Lezok ez zuen nahi, San Pio Barojak ere nahi izan zuen Lezoren bizitzarekin novela bat egin, eta errek ez zuen nahi izan, eta hau bere sekretu guztiak, ba, Martin Ugalderi bakarrik konfesatu zizkion. Lezo ezagutu zuen jende ezberdinarekin ibilizara. Bai. Ideologia erabat ezberdinak dituztenekin ere, bai? Bai. Lezoren inguruko informazio guztia jasotzeko, nola izan da prozesu guzti hori? Ba, polita, beti polita dokumental bat egitea, eta Lezo egia da nolabait denena dela pixka bat eta ez dela erabat inorena, ez? Eta hori ongi dago, seguraski hori ere bada bere maldizioa, seguraski horregatik ere da personaia pixka bat ez ezaguna, ez? Bere ondarea inork ez duelako errebindikatzen osotasunean eta oso personaje paradogikoa delako. Baina bai, mundu jeltzaletik ateatako personaje bat da, Alderdi Sozialistarekin oso harreman estua izan zuena, Alderdi Sozialistako buruzagi batzuekin, eta bere 60. hamarkadatik aurrera ba, etako errefuxiatuekin eta ba, harreman estua izan zuena, orduan, nolabait gustu, bueno, ba, personaje heterodoxo bat zala, baina aldi berean oso ideologia eta sinismen sendoak zituena. Eta lehen esaten zenuen nola deskribatuko lukeen Lezo, nik uste dut adjetibo bat, zerbait esaten duen adjetibo bat, definizinataz aparte, baina ba, esango nuke batez ere abertzale bat zala, abertzale gudari bat. Izenburua, jainkoak ez dit barkatzen, bai. Nolatan hori, badakit abertzalea izateaz gain oso litzkoia zala. Bai. Ez dakit hortik baduen. Bai, horregatik, ba, Lezo paradojas betetako personaje badalako, ez? Eta aldi batetik erabat sinistuna eta kristaua eta hori guztia zen, eta mezetara joaten zena, baina gero beste alde batetatik jainkoak debekatzen zituen gauza guztiak egiten zituena, ez? Ba, lapurtu, armak armekin trafikatu, atentatuak saiatu, emaztearen handik bereizi, bueno, orduan, ba, ez dakit, badauka hori, ez, jainkoak ez dit barkatzen, baina ez dakit, irribarre erdi batekin esana dagoen, edo ez, edo benetan bere barnean ze pentsatzen zuen horrekin, ez, eta horre planteatzen du gara, gaibet, niri interesantea iruditzen zaidana, Lezok planteatzen duena, eta da, esaldi hori esaten dena orain, ea helburuak medioak justifikatzen dituen, ez? Eta orain badirudi ezetz, ez zituela inol eta inoiz justifikatzen al helburu batek medio oker batzuk, ez? Eta Lezorengan, ba, nik ez dute erantzunik ematen, baina dialektika horrek nik uste dut badaukala bere interesa, azkenean, eundaka personari bizia salbatu ziren, bai. Euskadi gerla gelditu zuen, frankisten gatik libre gelditu zen Euskadi, Bizkaia, 8 hilabete geroagoz, historia aldatzeko puntuan egon zen, kasu batzuetan, baina hori guztia trampak egin ez egin zituen, hori guztia egin zuen jainkoak barkatzeko, ez barkatzeko moduko gauzekin, ez? Ordua, bueno, ba, alako esaldi borobila ebotatzen direnean, ez? Medioek ez dutela justifikatzen helburua, ba, bueno, ez dakit, hor dago Lezo. Bere ametxen artean, Euskal Herri aske bat zegoen, eta horretarako bazuen Guadalupe uartea han ikusten zuen, han irudikatzen zuen, euskaldun guztiak hartu eta han independiente izanen ginela. Bai, esaten zuen gainera Euskal Herriak bezainbesteko kosta kilometroak zituen irla bat zela eta perfektua zela, eta bai, ba, bueno, gaur egunetik oso plan peregrinoa irudiru, baina garaian kokatu behar da ere, esan nahi dute garai hartan juduek hori egin zuten. Eta pixka lehenago duela urte bat atea da liburu bat Kepa Altonagarena,
azparnetik Patagoniara, ez dakit izenburua, pixka komplikatua da, eta hor kontatzen da Sabino Aranaren garaian, Basaldua izeneko, Florencio Basaldua izeneko zera batek, gizon batek, halako plan bat izan zuela Euskadi berria Patagonian eraikitzeko, ez? Eta ark indigenak bizi ziren toki batetan egitea pentsatzen zuen Galesek Galesherriak egin izan zuelako oraindik egin izan zuelako halako plan bat eta edo kolonia bat eta oraindik ere gelditzen omen dira Patagonian lurralde batean galeseraz mintzatzen den jendea hirugarren belaunaldia jadanik, ez? Eta bueno, azkenean kolonizazio kontua da, ez? Lezok Sabinorengandik hartuta planteatzen du inor bizi ez den herrialde batetan, ez da, Altona izaten du, hanik uste dut arrazoi duela, ba, Sabino azken finean antikolonialista zela, ez, Kubaren independentziaren aldekoa zen, eta bar, duan, bueno, hortik. Lehen nahi patu duzu, Josu, zuk dokumentala egiteko aukera argi ikusi zenuela, eta ere, akaso, ondoren, etorri daitezkela, fikzioa, komikiak, aipatu dituzu. Zu tartean zaudela, bueno, ez dakit. Intentziorik baduzu? Ba, akaso horrekin ez dakit zer esan nahi duzun eta? Ez dakit. Esan nahi dutana da gaiak ematen duela eta bai, ba, gelditu zaizkit hainbat historia kontatzeko, ez dakit neu kontatzeko edo besteek, baina 35 ordutan kanpoan utzi behar izan ditudan eta historiak asko dira eta barruan gelditu direna bezain potenteak asko eta eta balegoke bai, bigarren parte bat egiteko aski material. Horren zai geldituko gara, Josu. Bueno, orain zinemaldian ikusgai izanen dugu, ondoren zei bilbide izanen du? Ba, nahi genuke, ba, alik eta egin ikustea, ez? Pozik nago, orain dik ez da estrenatu, baina nahikoa oihartzun izaten ari delako, eta bai. Interesatzen zaiolako gaia jenteari, eta orduan, ba, Iparraldean estrenatuko da zinemetan, Gaztibeltza koiztetxearekin eta banatzailearekin, eta hegoaldean Atera Filmsek eramango du banaketa, ez dugu, seguraski dakizu, telebistarekin dituzu kontratuengatik eta zinema areto komertzialetan estrenatzerik izango, baina herri-zerri ba, emanaldiak eta egiteko intentzioa daukagu, eta bueno, norbaitek nahi balu ikusi, ba, Atera Films kontaktatu dezala. Ez da aukera txarra, eh? Ez da aukera txarra. Zuk aipatu duzu ekoiztetxea, Gaztibeltza. Bai. Gaztibeltzak ere koprodukzioan parte hartu du Gure Oroitzapenak filmean. Bai. Eta hor baduzu ere zuk ama, bai? Zer aurreratu diezagukezu? Gudari baten amari eskainitakoa? Bai. Bai? Zer nahi zu, nire zurea gehi orokorra. Bueno, orokorraz ez dakit zer nahi duzun esatea, nirea ez esango dizut, ba... Kimuaken sartu da gainera? Bai, bueno, kimuaken hautatu dute eta kontatzen duena nire labur metraiak, bada horixe, edo lehenengo mundu gerran kokatutako historio bada, bai gorrin, baina izan liteke edozein gerla eta edozein ama eta edozein gudari, ez? Eta... duela bi urte novela irazi zuen Bielorrusiar idazle baten liburua zen emakumeak ez du gerla urpegirik. Eta bueno, nik hau zazpigarren dokumentala da egiten dudana eta guztietan edo askotan gai hori asko interesatu zait, ez? Emakumeak gerla egoeran. Dila ama, emazte, alaba, iruditzen zaidalako ez direla askotan aipatuak eta hori xe kontatzen du. Ama bat semea frontean daukana. Hori ere ikusiko dugu, hori ez dute aukerarik izan. Zinemaldia nola biziko duzu, Josu? Orain batetik bestera, elkarrizketak ematen? Ba, horrentxe heldu naiz eta, bueno, bai. Zerbait ikusteko, gogoekin? Ba, ez dakit zertarako, oraindik ez dute egia aterrizatu. Ez duzu aterrizatu. Eta ez dakit zer dagoen egunotan ere, ni hiru egunez egongo naiz, baina ez dakit egunotan zer dagoen ere. Bueno, gaur esan dugun bezala, Euskal Zinemaren galan, zure dokumentala estrenatuko da, Jainkoak ez dit barkatzen, baina zorterik onena opa dizu, talde batetik, Jon.